Arratsaldeko 6 eta 34 minutu, bihar emango zaio hasiera binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako 13. jardunaldiari, baina gu gaur ostegunez ari gara grabatzen, bihar denboraz eta larri ibiliko bai gara, eta analisiarekin sartu aurretik jada gauza batzuk erabakita daude, beste batzuk oraindik ere erabakitzeke, baina kontua kontu ikustagun nola dagoen une honetan sailkapena 13. jardunaldi honi ekin aurretik, gogora ezagun azken aurrena izango dela, beraz jardunaldi honetan gauza asko erabaki daitezke. Dario eta Loza dira 10 punturekin lider, jada finalerdiak ziurtatuta dituzte, Murua eta Gabirondo bigarren 8rekin, 3. eta 4. urrenez-urren 7 punturekin Salaberria, Gasku eta Peña Salaberri, 5 puntu dituzte urrenez-urren 5., 6. eta 7. Amiano Eskirozek, Senar Ugartemendiak eta Zubizarreta eta Arangurenek, eta azken postuan bat ere aukerarik gabe dira Rekalde eta Bikuña. Noski gero ikusi beharko da nola dagoen tantoa beraxa, zenbait bikoteren artean izan ere Amianok eta Eskirozek, Senarrek eta Ugartemendiak eta Zubizarretak eta Arangurenek dagoeneko jokatu dute elkarren aurka. Eta lehen partida Salaberria eta Gaskue Senar eta Ugartemendiaren aurka izango da. Senar eta Ugartemendiaren zat esan dugu. Ze garrantzitsua den norgehiagok hau, bihar jokatuko dute Tafaian, Salaberria eta Gaskueren zat ere garrantzitsua da noski, naiz eta playoffak jada ziurtatuta dituzten iaia, beti finalerdietara zuzenean sailkatzeak gauzak beste modu batean ikustera eramaten zaitu, eta hemen Salaberria eta Gaskue ikusten ditut favorito, iruditzen zait atzeko kuadroetan Gaskuek dominatu beharko lukeela, Ugartemendia partida batzuetan finari da, besteetan ezain fin, ez da bermea ematen ari, esango nuke Senar ere apur bat Ugartemendiaren menturan ari dela, azkenean Ugartemendiak ematen badio, nagusitzen bada, gutxi galtzen badu Senarrek ere abaguneak ditu jokoan hasteko eta horretarako gaia badu, bihar funtsezkoa izango dute hori, irabazi nahi badute behintzat, izan ere, egoera kritikoan daude, hor 7. postu horretako borroka oso estua da, eta ezinbestekoa da Senar eta Ugartemendiarentzat partida hau irabaztea. Hala ere, aipatu moduan, Salaberria eta Gaskue favorito. Amorebi eta Etxanon, Amiano eta Eskiroz, Rekalde eta Bikuñaren aurka, Rekalde eta Bikuña bat ere aukerari gabe, Amiano eta Eskiroz hortxe 7. postuan ez geratzeko borroka horretan, beraz hemen ere Amiano eta Eskirozentzat partida oso garrantzitsua da eta eurak ikusten ditut favorito. Denetik izan dute txapelketa honetan Amianok eta Eskirozek oso partida ona jokatu dituzte, baina partida kaskarrak ere eta partida kaskar horien ondorioz dauden egoeran, ezta? Une honetan Irungo aurrelaria eta Makirriain Ezkabarteko atzelaria. Unai Amiano, bizi ari da jokatzen, Amorebietako frontoian badakigu, zaila dela tantoa amaitzea, eta horregatik asko kargatu beharko du atzean, eta Rekalderi oinetara eta dezente jokatu, atzean hasiera batean Bikuñak nagusitu beharko luke, Eskirozek norbait balima dago noski Bikuñari eusteko gai dena hori Josu Eskiroz da, baina ea zenbateraino eutsi diezaioken, baina esan bezala Amiano eta Eskiroz favorito. Larun batean Bilboko Deportibo pilotalekuan, Agirre eta Salaberri, Murua eta Gabirondoren aurka. Agirre eta Salaberrirentzat, Agirrek berriro ere Peñaren leku hartuko du, Peñak lehen mailan jokatuko baitu, hauek ere jada lasai daudela esan daiteke, sailkapenean 7 punturekin, baina noski irabaztea dute Xede eta Muruak eta Gabirondok ere, irabazi ezkero jada iaia finalerdiak ziurtatuak bailituzkete. Hemen Agirre eta Salaberri ikusten dituz favorito, naiz eta Murua eta Gabirondo oso ongi jokatzen ari diren, batez ere Arkaitz Gabirondok txapelketaren azken zati honetan eta eskuetako min horiek gainditu ostean beste txispa batekin mugitzen du pilota, askoz ere
hobeto ari da, partidetan gehiago nagusitzen, horrek noski Ander Muruari aurrean aukera gehiago ekartzen dizkio, baina Agirre eta Salaberri esperientzia handiko bikotea da, bikote sendoa, Salaberrik ere behetik gora egin du nabarmen, eskuetatik eta etzebilen fin, eta tarte batez, pare bat hiru astez gelditu egin behar izan zuen, baina berriro ere itzuli zenean erabat indar berrituta itzuli zen, eta horregatik Agirre eta Salaberri ikusten ditut favorito. Eta jardunaldiari amaiera emateko, igandean Logroñon, Dario eta Loza, Zubizarreta eta Arangurenen aurka arituko dira. Dario eta Loza ikusten ditut hemen favorito, ja finalerdiak bermatuta badituzteren oski irabaztera irtengo dira. Zubizarretak eta Arangurenek derrigor irabazi behar daukate, gainera hiru bikoteetatik, tantoa bera eskaiskarrena dutenak eurak dira, -40koa, eta enfrentamendu zuzenak ere, oraintxe bertan esango dizkizuet, nola izan diren Senar eta Ugartemendiaren eta Amiano eta Eskirozen aurkako partida horiek. Lehenengoa Amiano eta Eskirozen aurka 22 eta 18 galdu zuten, Senar eta Ugartemendiari irabazi egin zieten lehen itzulian, eta bigarren itzuliko partidetan, bigarren itzulia hau da Senar eta Ugartemendiaren aurka tantoa beraxa galdua dute, eta Amiano eta Eskirozen aurka irabazita dute, ez barkatu, berdin duta aldaude. Ez, galdua dute. Beraz, bi bikoteen aurka galdua dute tantoa beraxa, eta ezinbestean irabazi beharra daukate hala ere. Dario eta Loza ikusten ditut favorito, txabelketa oso ona egin dute, ez dut uste erlaxatuko direnik partida honetan, eta Zubizarretak eta Arangurenek euren bersiorik onena eman beharko dute, aukerekin jarraitu nahi badute bederen. Eta noski ez dago euren esku, tantoa beraxa galdua baitute, baina beste motivazio batekin hartuko dute partida noski, bihar Tafaian eta Amorebietan Amianok eta Eskirozek eta Senarrek eta Ugartemendiak galtzen badute, hori logikoa da noski. Hauxe beraz, uste duguna, ea zer gertatzen den, jardunaldi zirraragarria datorkigu egia esan, eta gu gaur, zuek gaur ikusten ariko zaretelako, Amianok eta Eskirozek Rekalde eta Bikuñaren aurka jokatuko duten norgehiagoka garrantzitsu horrekin itzuliko gara.